Erdiz Bizirik plataformak eta Sustrai Erakuntza Fundazioak epaitegietara jo dugu Rafael meategiaren ustiapena handitzeko baimenaren kontra. Magnak eugin duen meategiaren ustiapena handitu nahi du, eta zuloa Aldude mendia kontserbazio eremu bereziarantz zabaldu. Proiektu horrekin erakusten du Erdizko bazkaleko ez ezik, kontserbazio bereziko eremu guztia xehatzeko asmoa duela. Nafarroko gobernu enpresa pribatuen interesak defendatzen eta sustatzen ari da. Eta herritarrok baliabide propioak erabili behar ditugu horri aurre egiteko. Erdiz Bizirik plataformak eta Sustrai Erakuntza Fundazioak epaitegietara jo dugu Esteberribarreko Rafael Sur sektorean Elkinto meategia ustiatzeko proiektua zabaltzeko baimenaren kontra. Magnesitas Navarra S.A. Magna enpresak eskuartean duen mehatze proiektuatako bat da Esteribarrekoa, Erdizkoarekin batera. Nafarroako gobernuak bi kasuetan prozedura berdina darabilera saiatu nahi dugu. Herritarren interesaren gainetik, kapitalaren interesak babestu. Esteribarreko proiektua 2022ko hasieran argitaratu zen Nafarroko aldizkari ofizialean, eta Rafael Sur sektorean 5. meategiaren ustiapena handitzean datza. Magnak gaur egun eugin duen meategia zabaltzea da helburua. Horren ondorioz, egungo zuloa ere gehiago sartuko da Aldude mendi kontserbazio bereziko eremuan. Erdizko bazkalekua ere eremu horretan dago. Proiektuaren ondorioen berri izan arren, eta herritarren nahiei entzungor eginez, Nafarroko gobernuak 2024ko abuztuaren 22an argitaratu zuen Rafaeles meategiaren ustiapena handitzeko baimena. Iragan urrian, goranzko errekurtsoa aurkeztu genuen Nafarroko industriako eta enpresen trantsizio ekologiko eta digitalerako kontseilariaren aitzinean. Izan ere, proiektu hori aitzinerat eramateak aurrekari bat ezar dezake, eta bideak ireki aurrerantzean ere babestutako eremuetan horrelakoak egiteko. Erdizen erraterako. Horrez gain, proiektu honek, erdizkoak bezalaxe, ez du ingurugiroa ezta ura babesteko araudia betetzen. Itoitzko urtegian, Kastejongo zentral termikoetan eta Zilbetiko meategian gertatu bezala, Nafarroko gobernuak berriz ere enpresa pribatuei gure lurra eta ingurunea xehatzeko argi berdea eman nahi die, aurkeztu dugun errekurtsoa baztertuz. Horregatik guztiagatik, epaitegietako bideari heltzea erabaki dugu. Beraz, Magnak Erdizko bazkalekoa ez ezik, Aldude mendi guztia xeatu nahi du, Esteribarreko meategiaren zabalpenarekin. Egoera aski kezkagarria da, eta Erdizen gerta daitekenaren erakusle, Magna Nafarroko biodibertsitatea arriskuan jartzen ari da, instituzioen laguntzarekin. Nafarroko gobernuak enpresa pribatuen interesak defendatu eta sustatzen dituen bitartean, herritarrok gure baliabide propioak erabili behar ditugu, inposaketa horiei aurre egiteko. Horregatik guztiagatik argi dugu Erdizko zein Rafaeleseko meategi proiektuak eta gure bizimodua ez direla bateragarriak. Hortaz, proiektuen tramitazioa gelditzeko eskatzen diegu instituzioei. Ez dugu etxiko. Ez dugu utziko Nafarroan gelditzen diren herri lurrak gure etorkizuna sostengatzeko beharrezkoak multinazionalei oparitzen.